Oioki sinadurapean, Andoni Oiokiekik bere bigarren diska aurkezten du, Alienatuta. Rock eta heavy doinuak nagusi diren arren, estiloan hitza jorratu ditu. Beti ere, sormen askatasun osoz. Pasaia Donibaneko bada ere, Nafarroarekin lotura handia du, eta lesakarekiko harremana bereziki nabarmena da bere agur kantan islatu duen bezala. Urteak daramatza Euskal Herriko plazetan eta holtzetan, gitarra eskuan, gauak girotzen eta jendea biltzen. Oioki ez da soilik musika, jarrera ere bada. Poluzioz betetako hirietan aurregin behar diogu bizitari preso gaude gure prekarietatean ez naiz moldean sartzen ez du sekula asmatzen ez dut izan nahi beste automata langile bat estadistika huts bat ez dut izan nahi prekarietatearen esklabu produkzioa paratu. Beste automata langile bat estadistika huts bat ez dut izan nahi prekarietatearen esklabu produkzioa paratuta ez dut izan nahi beste automata langile bat estadistika huts ez dut izan nahi prekarietatearen esklabu produkzioa paratu ez dut izan nahi ez dut izan nahi ez dut izan nahi. Errango nuke zuez ezagutzea zaila dela. Denak nozait ikusi zaitudulako zerriko besta batean gitarrarekin jotzen. Baina ezagutzen ez zaitu nentzat, edo gehiago ezagutu nahi duzuan nentzat, noiz sortu zitzaizun kantatzeko grina hori edo musika sortzeko grina hori? Ba, hori txikitatik, 13 urtekin ikusi nun telebistan norbait gitarra jotzen, eta esan nun hori ondo dago, eta gustatuko litzaidake hori egitea, nire bizitzan. Lehenagotik beste gauza batzuk gustatzen zitzaizkidan, baina hortik aurrean musikaz bustinitzen asko, eta gitarra klaseak hartzen hasi nintzen, nire herrian, Pasai Donibanen. Eta gero, lesakara etortzen nintzen nire familiarekin eta ateitzen nun gitarra eta egoten ginen euskal kantuak abesten. Pasaieko azalea erran duzu, Bai. baina Nafarrarekin ere zerikusi bastante duzula errango nuke, ez? Bai, erdia eta erdia. Badut hemen familia lesakan eta beran ere bai. Orduan, bortziritako bi ditut bilduman. Ezagutzen zaitugunak edo beti bakarka ikusi zaitugu lanean. Normalean, nik oroitzapen bat dut, sanfermin batzuetan, goizko 6etan edo 7etan, zuk gitarra eskuan, kalean jotzen, pila bat jende zure inguruan, hori ere egin beharra da, ez? Bai, bazen garai bat gehiago ateratzen nintzela kaletik, gitarrarekin, da hurbiltzen zen, eta zirkulu bat osatzen zen. Gero polizia azaltzen zenin hanka egin behar, baina ordura arte oso gustura. Eta bueno, hortikan pasa naiz, ja zenatokir da, saltutxo bat,
kualitatiboa, ez? Zure bakarkako lan hori, gaur egun taldean bihurtu duzu, errango nuke, talde bat duzu, azken, CD bat kaleratu duzu orain dela gutxi, zergatik aldaketa hori edo pauso hori ez, zure bakarkako lan hori talde bihurtzera? Bueno, ez da, 150, osea, baino alde batetik norberak ere artista bezala, ez du nahi soilik interprete izan. Baditu bere barruko inkietudeak eta nik neukan gogoa hori asetzeko. Eta orduan horrekin hasita arriskatu naiz eta ikusiko dugu ea fruituak ematen dituen, ala ez, beti edukiko dut, bertsioak jotzea beti edukiko dut. Baina nire abesti propioekin emozionantegoa da. Emozionantegoa da eta espero dut etorkizunean jendeari ailegatzen zaizkion edo arrakasta berbera ez badu antzekoa behintzat edukitzea. Ez, busti, behar da, bizitzan. Hasieran erran dizut, gitarra batekin ikusi nizula nozbait hor kalean, zerk eramantzizun ere estenatoki batera igotzea, bertsioak egitera. Adibidez, zerk eramantzizunez, kalean ibiltze horrek estenatoki batera igotzea. Gertatzen da, kalean ikusten zatu edonork. Orduan, denbora bat pasatzen, eta nire lagun baten amak esan zuen behar dugu musikari bat lezon hemen kontzertua eta horra sinitzen, horren manun lehendabizikoak, gero nik ikusi zian beste norbaitek eta esan zuen, nire herrirako ere bai. Eta hori asko handitu zen, gero ETB-n ataitziak ere lagundu nindun. Egon diren momentu klabe batzuk nun gauzak gorakada eman duen. Esango nuke lehendabiziko izan zela hori, nire lagunak lezoko herrian, gero beste bat izanen zen EHZ, hemen pandemian dena itxita ginen bitarten, EHZ-an lehendabizikoz ez, bigarren ez jonuen iparralden eta sekulako arrakasta, eta gero orain, ari da ematen, nik uste dut orain ari dela ematen bat, ETS-eren kontzertuetan joko dudalako, eta oso ilusio handikin nago, beldur handikin ere, baina nik uste dut handitzen doala asuntua eta oso pozik nago. Zer sentimentu azaleran zaizkizu 13 urte edo urteko Andoniaz oroitzen zarenean, ez? Igual gitarra ikasten hasi zinenean eta gaur bihurtu zaren hau ikusita. Bueno, nik nahi nun ontaz bizi, bino ez nun sekula imaginatuko nola Euskal Panorama, hain txikia zenik, ez, behin pixeat izaun nahitzen zarela, mundu guztia izatzen duzu, eta agian nik, esan nahi dut, berri txarrak edo gatibu edo garai hartan zeuden taldeak urtz, nik ez nun pentsatuko ere gatibuko abeslaria edo urtzeko abeslaria izautuko nunik eta hola altura berdinen itzaileko, eta guain da, bai, personak dira, baina momentu hartan zen gustatzen zitzaigun musika eta igual idealizatzen genuen pixka bat ere. Eta gerta dakioke hori orain 13 urteko beste gitarjole bati nirekin, ez dakit. Ametsa egi bihurtu duzula errango zenuke? Nik uste ein batean bai, baina nahi dudala egiago bihurtu. Horregatik daukat nire abesti propioekin saiakera hori ere. Eta hori batzutan abesti propioekin zaudenean gainera frustrazio handigoak etortzen dira, zergaitizuk bertsioak egiten dituzunean, baduzu segurtasun bat jendeak ezautuko dula edo behintzat ezaguna egingo zaiola, baina abesti propioak jotzeko orduan esatezu ez dakit nahikoa ona den, ez dakit funtzionatuko duen, eta hor estresatzen zara, baina ein batean hau bizitzeko adina edukitzeko amets hori bete dut. Orain falta da kreatiboki egitea, ez? Baina bizitzeko adina bai, eta oso pozik nago alde hortatik. Zorte handia izan dut, eta asko saiatu naiz, buru gogorra eta zorte handia. Nik uste izan direla bi klabeak. Errango nuke buru gogorra bastante, ez? Azkenean beti hor saiatu zara eta zure fruituako hemen dituzu, ez? Bai.
Eta bueno, pixko bat aurrezten eta orain koltxotxo bat egiten bizializateko eta oso pozik nago, gainera ezaututxut musikari zoragarriak eta jende aparta nire bideuzian, eta bueno, beti dago kolaboratzeko eta aukera politxa. Iruditu zait azken aldiotan gertatzen ari dena adibidez gaztetxeekin eta salekin eta dela jende gutxiago joaten dela eta uste dut hor badela kultura bat mantendu behar genukela, zirkuito bat euskal musikarena. Baina ni ailegatu naiz pixkat berandu ere hortara. Orain daude ez dakitzen bat artista eta ez duten nun jo. Eta hor nik uste dut hor etorkizunera begira arriskutxo bat daula. Bira, justo, gai honetaz ari zara solasten, hau nere azken galdera da, baina gai atera duzula. Ez? Baina gai atera duzula. Izketan hasten naiz eta ez nez geldit. Hortik jarraituko dut, ez? Galdetzen ari naiz, ez, talde guztiei, ea falta botatzen duten laguntza bat, ez ekonomikoa baizik eta kontzertuak ematerako orduan leku bat edo ez, haunitzek garratzen jate bai, gure sarea gaztetxeak dire. Nire sarea ez dakit zein da, baina ez dakit falta botatzen duzun horrelako laguntza bat edo apoio bat, ez? Azkenean, zuek musikariak kontzertuak eman barra dituzue, bertatik bizitzaret, ez gaur egun ere CD-ak egiten dira, lana egiten da, baina CD-ak gaur egun ere entzuteko lekua ez dago. Bai, gaur egun musikariek aurkitzen duten txoko bakanetarikoa izan entzen, herriko jaiak eta horrelako kontuak, baina herriko jaiak ere bai bertsioa jotzen dituzte jendez josita daude, nire bai, naiz errun, egin batean. Eta abesti propioak dituztenei ez diete hainbesteko zehaik ematen, aldi beren geroz eta restrizio gehiago daude tabernatan soinuari dagokionez, eta ez da garai batin bezala tabernatan jotzeko aukera edukitzen, gero gaztetxeak izten ari dira, eta guk ezagutu genuen gazteri hori geroz eta alienatu dago beste modelo kapitalistago batean, nire ustez, eta horrek ere eragin du geroz eta gazte gehiago daudela individualki musika egiten saiatzen direnak, edo DJ edo sartzen direnak, taldetxo bat osatu baino ez. Eta faktore asko dira. Gero egia da, beharrezkoa da, leku bat non ematen den aukera talde berriei eta musikari berriei jendeak ikus ditzan. Beharrezko dugu eskaparate hori, eta gaur egun gaztetxeak zirena desagertzen ari da, orduan alternatiba bat pentsatu behar da lehen bailen. Eta jendiak ere jarrera aldatu beharko luke eta esan beharko luke, dago kontzertu bat hemen, ez dut deus eizautzen, goazen ikustera zer den. Hori lehenago gertatzen zen, lehenago garai baten jendeak gehiago aspertzen zelako, ez zegoelako hainbesteko estimulurik, eta apreziatzen ezaken talde berri bat, eta izan liteke zure bizitzako soinu banda. Eta orain, hainbeste aukera daude, ekarri duen onura guztiarekin alde txarra hause da. Ez diozu balorerik ematen, horrelako momentuei, ez? Ez dizkiezu balorerik ematen konsumitzaile bezala. Eta horrek ere badu alde txarra sortzaile bezala, beste aldetik. Uste duzu gero eta jende gutxiago joaten dela kontzertuetara? Edo kontzertu ez horren ezagunetara? Uste dut geroz eta jende gehiagok onartzen ditula multinazionalen abusuak sarreren preziotan ikusteko talde bat aberatsa dena, eta hemen dagoen jendia borrokan bizitza atera nahien musikaz atera nahien bizitza, askoz ere publiko urriagoa daukala, eta militanteak joaten direla ikustera, ez? Eta batzutan militanteak txarrenean jartzen magia, izaten dira gurasoak, eta neskalauna, edo mutilauna, osea, baino bai uste dut hor dagola burbulatxo bat makro kontzertu handiekin,
Eta gero kontu zibili behar dela egin horretan. Eta nik ez dituzke makrokontzertuak guztiz atzera utziko, ez dakit izketan. Nik ez dituzke makrokontzertuak guztiz atzeran utziko, baina uste dut beharrezkoa dela eta ezinbestekoa dela euskerarentzako eta euskal kulturarentzako sare bat potentegoa talde ez hain ezagunekin eta kontsumitzaileek ideologikoki bultzatzea hori. Gaur egun gauden egoeran, dena askoz lasaixea dago, baina honek mantendu beharko luke, nik uste dut. Euskal kulturaz hizketan ari zarela, zergatik euskaraz? Nik euskaraz hitzen dut nire amazkuntza delako, eta heldu zelako, bueno, hemen kantatu dudanean ingelesez abesteare asko gustatzen zaitez, baina hemen adibidez familiarekin urte zarreunin do errege egunen abestu dugunean, beti euskal kantak egin ditugu, eta nik bihotzean eramatetxut horiek, gero nire gurasoak lete zaleak, bereziki, orduan horrezin naiz ni, eta hori nire zati bat da. Iritsi zen une bat nire bizitzan, nun uste nuen euskara galduko nuela, eta orain saiatzen ari naiz, horrek egin zidan buruan klik bat, eta orain saiatzen ari naiz beste modu batean jokatzen. Euskaraz abestea, iruditzen zait dela egin dezakedan gauzarik honestona, esaten den, irekiena ez, benetan ni naizen bezala erakustea. Beste hizkuntza gustatzen zaizkit, ez dut gorroto, baino, eta ez da bakarrik indezakedan gauzaik irekiena, baizik eta ideologikoki ni euskararen alde nago. Orduan, hori bultzatu behar da. Bestela, zure zatitxo bat galtzea eragiten dut, eta hori nik ez du nahi nire zatitxo hori galdu. Ezagutzen zaituzten entzako, ze musika mota egiten duzula errango zenuke? Nik egiten dut rocka eta popa bereziki, baino diskan hainbat estilo daude, eta gero euskal abesti herrikoiak, orduan, bi mundutxo uztartzen ditut. Eta zeinetan ibiltzen zara gustorago? Ni heavy metala maite dut, hori bai. Hori esan behar du, heavy metala, rock gogorra, baina gustatzen zait bustitzea edozein estilotan. Azken aldin eman dit salsangatik, eta ez dakit dantzan, bino jotzen, gustora. Eta inspirazioa, ze musika motetan edo generoan aurkitzen duzula errango zenuke? Nire inspirazio handiena dire bai euskal kantagileak eta euskal taldeak, eta gero 70garren, 80garren hamarkadetako talde nazioarteko taldeak. Supertramp, Eagles, Alan Parsons Project eta horrelakoak. Eta euskal esferari dagokionez, ez? Gehien bat talde zaharrak, baina berriak bai, Olaia Intziarte gustuko dut, Xiberrutz ere bai, gero Idoiare gustatzen zait, eta Itoiz hor goian dago, Itoiz hor goian dago. Errango zenuke zure musika estiloa edo mota urte hauetan aldatzen joan dela? Erranduzu ez, estilo honetz jotzen dituzula, edo ez ukitzen dituzula, baina ez dakit hasiera horretatik edo zure kanta propio eta hizketan nabil, galdezka nabil, ez dakit hasieran horietan estilo hori aldatzen joan den, ez dakit horretan nabaritu duzun heldutasun puntu batera aietu dela, edo... Bai, nik uste dut estiloa aldatzen joan dela eta abestiak egiteko era ere, egin batean. Nik uste dut egin behar dituzula 15 abesti txar ateitzeko bat ona. Eta hori gelditu da argi eduki dudan bilakaeran, zeren nik lehenago abestik egiten nitunean denak heavy metal estiloan egiten nituen. Hor erosena neolako, baina llegatu zen punto bat, claro, asoziatzezu ere bai heavy metal estiloa, nik nire bezaroan neukan kultura urbano bat bazen,
orain ez dago, orain dena diluitzu da, orain dena dire itxurak, baina bere garaian kultura urbano bat bazen heavyarena, beste bat punkiarena, eta orduan asoziatzen zenun horrekin, ez? Ezagunagoa itzen zitzaizun. Eta orduan, hortik abiatuta, gero joan naiz beste musika mota asko aditzen, eta hartik influentzia hartzen, eta esaten dut, musikari hobeagoa naiz, orain bakidalako apreziatzen beste estilotan dagoen gauza ona ere, ez? Eta besti txarrak edo zein estilotan egon da, jeske, orduan, nik 15 sortu ditut, 16garrena ongi ateako da. Beraz, zure karpetan 16 kanta baino gehiago daudela errango genuke, ez? Itetxut pilo bat ideia grabatu telefonoan, eta ondoren gero ikusten dut zein izan datekeen ona, eta gero grabatzen dugu hori, ez nago konformo, eta berriro ere grabatzen dugu hori. Hori da artistaren, eta hala ere etzera inoiz gelditzen esaten, bale, honekin, hau, perfect, esatezu, bueno, desente dago. Desente dago, ateiko dut, ea jendiek esaten dut. Mobilean grabatzen duzun guztia gero entzuten duzu? Nik telefonoan grabatzen dudan guztia gero bai entzuten dut, eta letratxo bat egiten diot. Lehendabizi musikarekin joten ez, gero letratxo bat egiten diot. Eta gero joaten gara ja lagunaren estudio txora eta grabatzen dugu bajua eta gitarra eta dena. Koro, 15 koro. Zerri kantatzen diozu? Ze baduzu gai konkreturen bat zure letretan errango zenuke? Nire letretan uste gehien bat izaten dira edo esperientzi personalak, edo ikuspuntuak egungo egoerari buruz, nire ikuspuntuak, claro, igual norbaiti ez zaizkio gustatuko, baina hortako dago musika ez, hortako dago artea ere. Beti, azken aldin, eta barkamen guztiz, euskal musikan dago joera bat, non loreak, eta belarra, eta maitasuna, eta hori ondo dago, nik ere egiten dut hori. Baina indezakezu abesti bat, etxe batek zenbat kostatzen. Zeren azken finean hori ere esperientzia personala da. Politikoa da, bai, baina personala ere. Orduan, jende asko identifikatuta sentituko da. Adibidez, atein nun, egokitu zingela, dijoa, lan baldintza eskasei buruz. Eta jende asko identifikatuta sentituko. Nire lagun bat intzuten bota lanetik, eta esan zidan, zure abestia zein erreala den oraintxe berta. Eta bueno, horrela abesten dut nik ez, maitasunari ere bai, beti. Eta gero maitasuna baino zentzu guztitan, ez bakarrik erromantikoa. Ez gaude hemen. Eta gero antifasismoa bultzatzen dut abestitan, egin batean. Baduzu, ez dakit, txokoren bat, lekuren bat gehiago inspiratzen zaituena edo... Ez dakat lekurik gehiago inspiratzen nauena. Daukadana da oso zailtasun handia loiteko. Asko gustatzen zait loitea, baina lo hartu behar dudanean, bapatean. Eta bat horra abesti bat. Eta kriston hona da. Bilar akordatu behar, naiz akordatzen, urrengo egunean, ez dakit ze hosti izan. Eta noski nola direngo izeko ordubik, egon naizela alde batera eta bestera hoean, ez nuela lortzen, azkenen ezin dut gitarra jo grabatzeko atei dudan horrek, orduan horiek limboan gelditzen dira. Egun batean amestu nuen estadio bat bazela, eta nire gola hor nire abesti bat, eta jende guztiak izautzen zuela. Eta esnatu nintzen nien, esan nuen, abesti hau oroitxu behar dut. Abesti hau oroitxu behar dut. Ateitzen da ama, esaten dit, kaixo eta nik kakazar. Eta ez nuen oroitxu abestia. Eta horrela gabiltza da pixkat. Gero, itxoen, Xo! Markatu. Eske, telefonoa tatila da.
Bueno, gero ere bai, badela egoera non nik hartzen dudan gitarra eta jartzen naizen eta ea zer irteten den. Eta hor erresagoa da, grabatzea hor erresagoa da, baino jarrita, baino goizeko ordu bitan, tortzen zaizkizun ideia hauek, ez doa zinora. Eta pena da, baino hola da. Igual da, abestiko bena, okurritu zaizu, baino hola da. Akaso gauean kamera bat jarri beharko duzu oearen ondoan edo zerbait ez? Falta zaidanak gauean ere kamera bat. Ez daukagu ja nahiko sare sozial, gauean Instagramen, zurrungaka. Bueno, ez dakit sare sozial eta baina zuretzat gehien bat kanta horiek zuretzat gelditzeko. Bai, edo itzen dut baju grabatu. Baina horrek ez du melodia egiten, melodia itxeko behartzu gehiago. Badago abesti bat edo abestiren bat leku berezia duena zuretzat zure repertoriotik? Badago kanta kutxun bat errango zenuke? Niri gustatzen zait asko, nik uste dut lautelatu ez dela inoiz gastatzen. Dela abesti bat non asko jotzen den, bino ez den gastatu iten. Igual saturau dezake, bino gastatu ez da gastatzen. Da abesti bat non mundu guztia esautzen duen, mundu guztia elkartzen den abesteko. Eta gero nire abesti propioen artean, hemengo Lesakako Osabari, dedikatu nion agur abestia da gogokoena. Eta hola. Zure kontzertuetako nola aukeratzen duzu errepertorioa? Ez dut aukeratzen errepertorioa, abestiak etortzen dira eta jotzen dut. Badago ja joera bat non abesti bat bestean atzetik itzen dudan. Baina ez dago zerrendarik. Ez bada nire abesti propioa jotzeko eta talde batekin, hor bai zerrenda bat itzen dugu. Hor ikusten dugu, kontzertuaren dinamikan ze sartzen den nobeto, ez? Baino gero, nire bakarkako kontzertuekin erokeria da eta aurrera. Jarri eta aurrera. Eta bibolinak seitu behar dit. Bueno, nik normalean entsaio lekuan egiten ditugu elkarrezketak, honetakoan ez gaude entsaio lekuan, baina errango zenuke leku berezi batean gaudela edo? Bai, hau leku berezia da, bai. Izan ere, hemen elkartzen gara batzutan familikoak, eta egiten du bazkaria eta gitarra beti hartzen dut nik, etortzen da beste lehengusua saxofonarekin, bestea trompetarekin, orain lehengusu gehiago daude ni hasi nintzen baino, eta musika jotzen dute ere, eta orduan denak elkartzen gara, eta egiten dugu familia arteko tradizio politxau, Euskal Abestik abesten, Euskal Abestik eta rantxerak, Nafarroan ez dakiz zergatik, rantxerak beti, eta oso gustora, hemen. Eta taldean zaudenean, zure taldearekin, errango zenuke, entsaioak egiten dituzue eta errango zenuke konstanteak zaretela entsaioekin edo? Zaila da, oso zaila da, taldearekin konstante izatea ez, baino gauza da, norberak bere ordutegia dula, batzuek lana itxen dutela, eta hor dago konplikazioek handina, baino abestiak ondo behiratuta etortzen badire, eta entxegu pare bat edo itxen baditugu abesti ondo behiratuta, pues ja bakigu nondik zapaldu, orduan, hor gero ja kontzertutakoaz eta dena ematen dugu. Kasu horretan, bakoitzak bere etxean egin behar duen lan bat da. Bi gauza dira, orduan, bakoitza bere etxean, eta gero entxeguan zalantzaren bat edola. Hombre, ni ez nahi zegoengo beraien atzetik aita banintz bezala, mira, hau jotzen daula, hau ere, ez zehoze behiratu behar dute. Azken finean, musikariak ordaindu behar ditut, nire galtzen nahi nahi zor, eta bueno, behiratzen dutenin, ongi. Kasuetan gogorra zarela errango zenuke? Eske, ez zai gustatzen gogorra izatea, baina batzutan izan behar da. Liderra balimazara zerbaitena, batzutan
Oain jarriko dizkiate zera bi adartxo eta eta tenedore bat. Zure kasuan, ez dakit lehenago honetaz hitz egin dugun edo ez, baina zer nahiago duzu jo? Taldean, galtzen ari zare, galtzen egon dirua hauek ordaindu behar dituzulakoz, edo zure bakarka ibili? Eske, bilek dituzte proak eta kontrak. Oso sartzen jazu. Kreatiboki nahi nuke taldean. Ekonomikoki bakarrik. Hori da, bizigaren modun, bakarrik. Zure kasuan, errango zenuke lortu duzula honetaz bizitzea? Bai, lortu dut hontaz bizitzea, eta horregatik orain hortik irteten den diruarekin aldut kosteatu nire abenturatxo kreatiboa. Bino bai oso pozinago lortu dut hontaz bizitzea, mundu guztik esaten zian zaila dago, eta azkenean hain buru gogorra izan da, eta zorte pixkatekin, lortu dut, eta oso pozik nago lortutako guztiaz, bultzatu nagoen jende guztiaz ere bai, horrega onden publikoaz, baziren batzuk, etortzen zirela herri nik usterare, orduan oso pozik. Eta, bueno, asko matxe dut Euskal Herria. Hor turismoa egiten dut, ere, egin batean. Herri. Bueno, enaiz jun Irlanda baino urrutiko, baino ustaritze ezautzen dut. Eta barkoxe, eta... Beti erraten da ez, kanpokoa ezagutu baino lehen igual hemengoa ere ezagutu behar. Hori nagoien. Eta hurrengo urtean errepikatu, eta... Horrela. Pena ematen dit, ezin izan egotea leku guztitan jotzeko, zeren eta batzutan, bai, nahi dugu zutortzia, eta ni okupauta nago, ja hartuta daukat. Eta desente gertatzen da hori da arrakasta duela kontuak, bino aldi beren nik ezin dudala neure burua klonatu edo ez dakit. Eta zer motibatzen dizu abesti berriak sortzea eta sortutako musika hori partekatzea? Zer eze galdera ona. Oso galdera ona da eta erantzun zehatzik ez dago. Zer motibatzen zaitu egiten duzuna egitera? Zergatik egiten duzu artea? Zehose sortu nahi duzulako eta zehose utzi nahi duzulako, hemendikan pasa naiz. Bakizu grafiti bat uzten duzunean komuneko paretetan eta esaten duzunean hemen egonda ez dakin nor. Antzekoa, nik uste dut jendeak horregatik egiten dula artea. Nolabaiteko, ego zikina da, azken finean. Baina azken finean konpartitzen duzun ego zikina da eta orduan pixka ez da hain ego, da ego elkar banatua. Ez dakit, zaila dago. Utzi dazu, goizeko ordu bitan pentsatzen. Orduan idatziko didazu. Orduan idatziko dizut, bai. Ez, erraten nuen motivazio hori, ze azkenean zukeran duzu ez da lanbide erreixa, ez da bide erreixa ez, eta kasun momentoren batean erratea onaino, jazta, aldatzen dut, baina ez, motivazio horrek ere jarraitzen du ez, eta non baiten dago. Bai, motivazio hori da gehien bat nahi duzula zerbait sortu, nahi duzula zerbait egin zurea dena eta jendeak ikus dezan. Azken finean atentzioaren jonki bat zara, artista guztiak gara atentzioaren jonkiak, Eta bueno, ere bai, baduzula gauza asko esateko, ez? Zuk sentitzen dituzun gauza, nahi dituzu atera, eta amorru hori askatu egin batean. Orduan, bi gauza horik nazten dira, eta hortikan esango genuke ateitzen dela besti bat. Gero ere bai, horrelako bizi erritmoa eramateak, askotan ekartze dizkizu loiteko arazoak, jende pertsona batzuekin tratatzeko arazon bat, eta gero ere bai fantoxikon bat ere badago. Ez daude asko, orokorrean jendea oso jatorra da, jendeak oso ondo zaintzen zaitu, oso ondo tratatzen dizute, baina
baten bat tokatu da. Baten bat tokatu da, eta esatezu, fufa, jama, honekin pazientzia. Honekin pazientzia. Eta gero anekdotak, mila anekdota ere gertatzen zaizkizun kontuekin. Bat? Bat. Ba, hiriburun jotzen ari nintzela, hasi ziren, bi frantses jipoitzen. Elge, kontzertuan, eta nik ikusi nintzen jipoitzen, eta zen ez du zeituko jotzen antolatzaileek etorri arte. Etorri ziren antolatzaileak, hasi ziren frantsesak antolatzaileek jipoitzen. Eta orduan ja azkenen lasaitu zuten asuntoa, eta zeitu nun. Eta jendea oso ondo pasa zuen. Eta gero beste egun batean egin genuen lo egin genuen gaztetxe batean. Eta nire bateri joleak bazuen garai hartan ari zen ateratzen neska batekin. Eta esan zio, eta nik esaten nion brometan neska horri, en plan, dago hemen mamu abertzalea, komunean dago mamu abertzalea, eta ez dakizze, eta izutu zen, eta nik ez nuna izutu, broma zan, dena. Baina, bueno, holako kontuk pasatzen ja. Azkenean, taldeakin zoazenen, ez da berdina bakarrik zoazenen bezala, familiatxo bat osatzen da ere, ez? Zu familiari osatu duzu? Bai, esan, nik uste dut baiet. Nik uste dut eta pozik nago. Ze berezitasun duela errango zenuke Andoni Oiokiegik? Jo, ze introspektibo jartzen egean, Pulitzerra emango dizute. Ze berezitasun. Zerrek egiten dizu berezi? Edo zerrek bereizten dizu bertze talde edo bertze batzuetaz? Nik uste dut buru gogorra naizela. Oso buru gogorra naizela. Honeako eta txarreako. Eta baita ere, maite nauen jendea asko maite dut. Eta miresten nauena nik ere miresten dut ein batean. Eskerrik asko den hori ni bultzatzeatik, hemen nago. Sentitzen naiz euskal musikaren presidente. Eskerrik asko bozkatzaile guztie. Ez dakit, urduritasuna, urduriri egoten naiz gehiago hitz egiteko abesteko baino. Orduan, esan nahi dut hemendik urduri dauden napar guziei, edo urduri jartzen diren napar guziei jende horren hitz egitean, ez da ezer pasatzen, kantatu eta jazta. Hola, hobeto sentituko zate. Akaso lanak enduko dizute orduan. Bueno, edo abes batza osatuko du. Beti dena txarrea behiratzen du. Abes batza. Urdurien abes batza. Bai, Oioki urdurien abes batza. Bidean, imaginatzen dut, oztopo honi aurkitu izanen duzula. Batean erranduzu onaino, uzten dut musika, edo uzten dut musikari profesional izateko nahi hori, eta banoa fabrika batean lan egitera. Bueno, ez dut sekula esan hori zeren, eta ez dut neure burua beste ezertan ikusten. Ikusten dut hemen topatu dudana nire etxea dela, musika nire etxea dela, eta ez dut neure burua beste zertan ikusten. Ez nagoenean musika profesionalki jotzen, musika jotzen nago ere. Igual, gertalaike, hemendik denboa batea, behar izatea pausatxo bat, gizakiak garelako, eta esaten duzu, opor batzuk hartuko ditut. Eta bai gertatu zen joan den urtean, namaten nuela kontzertu guztiekin erritmo bat, eta ahotsa nekatzen da, repertorio bera gastatzen da, eta esaten duzu, datorren urten ez dut horrela egingo. Eta urten proposatu neure burua horrela ez eitzeko. Eta kontzertu gutxiago emango ditut, baina hobegoak izango dira, gogo handigokin jungo naizelako. Eta ez naizelako autoesplotatuko, jakin behar da ez esaten ere batzutan. Da orduan, nik uste hor dagoela kontua.
Horrekoan galdetu dizut kanta gustokoena edo berezi bat, eta oraingoan erran duzu ez, repertoriak ere nekatzen duela eta gaudela kanta batzuk, kanta bat erraten duzuela, que pereza! Garai batean zertaken itzulera zan, bino ja ez da, ja kariño hartu diot. Asko jota geho, kariño hartu diot. Ez da kanta askorik esaten dudan nik pereza, Ez que, sorte handia dago euskal musikan artista gehienak makina hutsa direla eta kriston abestik daudela. Igual nik ikusten dut nire burua gehiago abesti batzutan, estilo batzutan, bestetan, baino ez dut esango, igual ez dut ikusten nire burua adibidez bulego jotzen, ez dakit, baino dozetak eta ETS, holako gauzak gehiago kostatzen zaizki, komertzialagoak ikusten jodalako, Bino jendeari gustatzen bazaizkio, beraiek ere transmititzen badizute emozio hori, esatezu, ze de montre, goazen itxera hau, eta gero itxen duzu gehiago gustatzen zaizun abestia. Eta azkenean, abesti berriak ere bultzatu behar dira. Orduan, euskeran alde eta aberri gintza, esateana. Ze asmo berri dituzu une honetan, musikari bezala? Nahi dut 3. diskoa grabatu, baina grabatu 3. diskoa hau hainbeste presarik gabe eta abestiak ondo pulitxuz, hobeto pulitxuz, gera daitezen alik eta perfektoen, eta gero nahi ditut eman alik eta kontzertu gehien taldearekin, zailago gertatzen ari da bakarka baino, bakarka jendeak ja ezautzen nauelako, eta normalean txokolatezko donutsa ematen badiozu ume bati egunero nahiko duelako txokolatezko donutsa, eta ez dela geldituko palmera bat probatzera, metaforak. Eta, bueno, gero ere bai oso pozik nao lortu duten guztiaz, eta espero dut etorkizunean gehiago ikia, eta jendea hor egotea. Hori beti beldur txiki bat izan dut heroiko den hau guztia. Bino momentuz ez da gertatu, eta eskerrik asko. Ere bai, izan behar zaie. Alienatuta, zure azken lana, zer kontatzen aldiozu ikusleari? Alienatutak ditu 12 abesti, eta daude sare sozialei buruzko abestiak, lan esplotazioari buruzko abestiak, maitasunari buruzkoak, gero filosofikoa hutsa sentitzen zarela eta ez dakitze, euskeraren aldarria ere badago, eta nik uste dut hainbat estilo ditula, orduan behintzat diskatik abesti bat gustauko zaizu. Gero beste guzik, lehengo egunean taxista batek jarri zuen egokitu abestiat, esan zion, hau da kriston temaza. Eta bai, izan behartzan askoz famosu bat. Eta nik, bai, ez. Eta nik uste dut, atera diren bi singelak egokituta agur nahiko jatorrak direla, eta ez baduzu behintzat disko zuen entzun nahi, aldituzula entzun bi abesti horiek, edo bat, edo deuse. Baina ez baduzu entzuten deuse, gero ez etorri kontzerturat esan. Bueno, espero dut gustatzea orokorrian diska alienatuta, eta rekuperau behar dan ohituratxo bat diskak entzuteana. Akaso gaur egun... Gaur egun da gehiago, abesti solteak entzuteana. Playlist bat indit ez dakit nort, baina ni badakit, jende asko badela ere musikazalia eta esaten duen, ez, diska osua entzungo. Eta diskaren testu lingurua. Eta, badaude, ni bezalako friki gehiago badaude. Vinilok kolezionatzen txustenak da, badaude. Galdera ere, haunitz ateratzen ari da, CD berri atera duzu orain dela gutxi, talde haunitzeko bezala, baina zerkera ematen du gaur egun ere musikari batek CD bat ateratzea, gaur egungo teknologiak ematen du bai CD-ak desagertzera eramaten ari dela, viniloak gaur egun gero eta pum-bum gehiago dute,
baina zerk eramaten du, ez? Bi arrazoi nagusi esango nituzke daudela, bat Durangoko azoka, zehoze eraman behar da, zehoze eraman behar da, eta zea izea zu tote bajakinta kamisatakin zuen musikaria, zehoze gehiago eraman behar zu. Eta orduan eramaten duzu, eramaten txuzu bat CD-ak edo viniloa edo koste bat da, baina ni ere nahiko erromantikoa naiz zentzu hortan, eta zehoze fisikoa izatea ezin besteko iruditzen zait kultura preserbatzeko. Badaude euskal diska batzuk, deskatalogauta daudenak, eta ezin direla inon lortu gaur egun, eta igual nire gurasok entzuten musika zela, eta pere ematen dit hori dena galtzea digitalizazio azkarraren digitalizazioare galdu da, jake egunen batin ordenadore guzik erortzen dira, eta horregongo da CD-a. Ez da moitxuko. Ez du nahi ordenadorik erortzea. Osea, nik uste dut streamingetan eta bar ez dela modelo justua musikarientzat. Ez digute ondo pagatzen. Ikusten zaitu jende askok, bueno, hori esan dateke ere, baino egia esan dagoen itsaso handi hortan are gutxiago. Behintzat, CD-ak erostea etortzen den norbait, urmaeltxo baten dago, ez dago itsaso baten. Gaur nago metaforakin, vamos. Baina ulertzea duzu, ez? Zerbait fisikoa ezinbestekoa da netzako. Orain arte galderaren bazaia iruditu bazaizu. Denak. Hona hemen taldeei zaiena, iruditzen ari zaiena. Egila, Erronka. Zure kasuan kontzertua honitz dira, baina kontzertua eta aukeratzeko eskatzen ari diet talde guztiei. Bueno, momentuaren arabera, ez? Orain esan dakizuke gauza bat, beste urmaten beste bat. Bai, ados, osea, orain galtzen ari dizut, atzera begiratzen baldin baduzu, ze kontzertu orango zenuke, eske kontzertu hori izan zen? Makean eman nuena, joan den urtean, Makean eman nuen kontzertua EH Sukarran aurretik. Jendeak oso ondo pasa zuen kontzertu hortan, eta gero EH Sukarrakoen ekin igo nintzen abestea. Orduan, da pixka bat bi gauza elkartuta, bi gauza on. Eta oso pozik nago ere iparraldea euskal musika eramatiaz. Bertan ere badaude kriston artista honak. Eta Makean emanun beste bat ere, xutiken aurretik, eta gero xutikekin nigoen nintzen. Nik uste dut hor patroi bat daola, kontrolatu behar da. Ez, baina, eta gero, hiriburuko kontzertua ere oso ondo egon zen. Eta horiek izango zen, Makea eta hiriburu, momentuz. Gero alda da, txeke. Aste honetan bertan emango dut beken bat, eta igual esatezu, wof, bek, desmaitzen naiz. 15.000 perso, desmaitzen naiz. Eta, azkenik eta bukatzeko, nola ikusten duzu... Azkenik eta bukatzeko, bi gauzak. Nola Barkatu, ikusten duzu musikaren panorama Euskal Herrian? Musikari on asko, ez nahi adina publiko. Hori da gertatzen dena. Musikari on asko, ez nahi adina publiko. Monopolio musikal bat, agian ekonomikoki ona batzuentzako, baino underground zirkuitua desegina. Horrela ikusten dut. Euskara sufritzen beste arrazoi batengatik, hemen ere. Nahiko tristia da hau, nahi bazu beste galdera alaiagorekin. Bai, bera, zerrango zenioke 15 urteko mutiko bati, edo 15 edo 12 urteko mutiko bati, mutiko edo neska. Bai, zaleke, Inklusiboak. Etxean dagoena,
eta musika zuk bezain bertzen maitatzen duen bat, musikari izan nahi duenari, mezu bat? Nik, streamer espainolak ikusten ez ditun bitartean, nik miresten dut ikagarri mutiko hipotetiko hau, Mezua izango litzateke, etzatxe errenditu Euskal Herria abesten duen herria da, eta zuk ere abestu behar duzu. Gustuko bazu, maite bazu, zuk ere abestu behar duzu. Gero bizitzan, izan den dire hainbat momentu erabakiak hartu beharko dituzunak, baina saiatu zaitez. Saiatu zaitez eta segi abesten. Abestu zure familiakoekin, abestu zure lagunekin, eta zabalezazu zure talentu hori, eta asko ikasi. Eta buru horra izan. Bueno, Andoni, eskerrik asko elkarrizketa sakon honengatik. Ez sakona, ama. Niretzazu izan zinen, familiak ide maitatua. Oraindik oroitzen ditut, elkarrekin goize guzkitsua. Txiki eta asken hiltzen, ez duen ezagutzen mundua. Liburuak irakurtzen, ez duen hor jartzen, etorkizunean. Nola esan agur, nola esan agur, maite duzun horri. Nola esan agur, nola esan agur, maite duzun horri. Ezin nintzen eta hiruro, larrea zeharkatzen genuen. Herrira iritsitakoan, inozentzia hartak, inork ez zuen esan. Nola esan agur, nola esan agur, maite duzun horri. Nola esan agur, nola esan agur, maite duzun horri. Nola esan agur, nola esan agur, maite duzun horri. Nola esan agur, nola esan agur, maite duzun horri. Nola esan agur, maite duzun horri. Nola esan agur, maite duzun horri. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.